Kaixo, Gmailen, ezarpenetan klikatzen baduzu, alda ditzakezu nola ikusi sarrera ontzia, alda dezakezu ere hizkuntza, letra estiloa idaztean, sinadura edo txertatzea erantzun automatikoak. Ikusiko ditugu banan-banan. Adibidez, sarrera ontzia, nola ikusi nahi duzu? 3 modu desberdinak daude. Hau, ikusteko atxikituta dauden dokumentuak, arrunta, ez dira ikusten atxikituta dauden dokumentuak, eta horrela mezu gehiago ikusten dira, baina txikiago. Guk gomendatzen dugu lehenetxia. Bigarren pausoa, aldatu atzekoa, nik txuriz daukat. Gaiak klikatzen badut, hautatzen dut nahi dudan irudia, eta atzekoa aldatu dut. Hau gomendagarria da, 3, 4, 5 edo kontu desberdinak erabiltzen badituzu. Jarriozu bakoitzari atzeko bat. Nola aldatu hizkuntza? Ezarpenak eta berriro ezarpenak klikatu. Irekitzen da leiho hau. Lehenengo lerroan orokorrak piztuta dago. Bai, hemen dago aldatzeko hizkuntza. Euskaraz daukat, aldatu nahi baduzu eta jarri ingeleraz, gordetzen baduzu, dena dago ingeleraz, berriro jarriko dut euskaraz. Idaztean, nere mezua, letra honekin agertzen da, sans serif, beltza eta nahiko txikia. Aldatzeko horrela egiten da. Ezarpenak eta testu estilo lehenetxia. Nik ez dut nahi sans serif, baizik eta komik, edo trebutxet. Eta nahi dut handiagoa. Handia. Eta kolorea urdinez. Hemendik aurrera, nire mezuetan letra estilo hau agertuko da. Begira, beti bezala, gorde aldaketak. Ikusten duzue, letra estiloa aldatu dut. Nola jarri sinadura? Beti ezarpenetan, orokorrean, eta hemen azpian, sinadura dago. Nire mezuak orain sinatu gabe daude. Sinadura bat gehitzeko mezu guztietan aktibatu aukera eta jarri hemen zure izena, abizena eta lanpostua. Aldatu formatoa nahi baduzu, letra, hemen agertzen den bezala, gero zure mezuetan agertuko da. Eta nahi baduzu, txerta dezakezu ere irudi bat. Nahi duzuna hemen sinaduran. Eta bukatzeko, nola egin erantzun automatiko bat. Hau da, bajan nago, eta jasotzen badut mezu bat, nik nahi dut bidali duenari, bidaltzea automatikoki mezu bat esanez, ezin dudala erantzun bajan nagoelako. Nola egiten da hori? Aktibatu erantzun automatikoa, ezaiozu noiztik, adibidez, astelenetik agurrera, noiz arte egongo naiz bajan, aste osoa adibidez, eta erantzun automatiko horrek ze izenburua, ze gaia izango duen, eta bidali testua. Hau baliogarria da, bajan baldin bazaude edo adibidez oporretarako. Erantzun automatikoak egiteko. Jasotzean mezuak, automatikoki, erantzuna ailegatuko zaio bidali duenari. Hori bai, zuk erabaki, bakarrik zure agendan dauden jendeari? Guztiei, bakarrik zure eskolako lankidei? Zuk erabaki. Eta, gordetzen baduzu aldaketak, frogatzeko idaztean, begira hor agertzen daia, sinadura, eta beste froga bat, bidaltzen badidate mezu bat, beste erabiltzaile batek, bidaltzen dit mezu bat, igorleak jasotzen du mezu hau,
Kaixo, bajan nago. Hemen dago. Eta trikimailu bat, konturatu zarete, mezu bat idaztean, aukera dukat desegiteko bidalketa. Gertatu zaizue, bidaltzea mezu bat, eta bapatean, ui, damutzea. Egin dezakezue. Bidali, eta hemen azpian desegiteko aukera daukazue. Eta berriro agertzen da mezu bera. Nola egiten da hori? Ezarpenetan ere. Ezarpenak. Eta hemen dago desegin bidaltzea. Zenbat segundu izan nahi dituzu damutzeko? 5, 10, 20 eta 30. Aktibatu aukera hau, ze batzutan lagungarria da. Eskerrik asko, agur!